lan historia. Horretxe errota baserri dinola trenata meategia izkera gaztelu eta pertsona garrantzitsua bai zerrenda amaikabia ondaria romatxe dugu atxu ongitati oroitxu inberdu betiako biziladin mendi guru lete leku hona idazle eta beslaria askue satxe makutxo eta larre garbuno pago aldako eta beste hainbat dorretxe belo aga gaztelua izan zen da zorro lartik kutzako trena ardi urri gomeategia erromatar garaikua ondaria romatxe dugu atxu ongita adi oroitxu inberdugu betiako bizidadi abestuz pasiatuz historiak elkarrei kontatuz pozez ondoren guei aietu baiet Ejuinez gatozta ernea txuzazu oihartzun ondaria matxatuz elkarrekin gogor erantzun Ejuinez gatozta ernea txuzazu oihartzun ondaria matxatuz elkarrekin gogor erantzun Ejuinez gatozta ernea txuzazu oihartzun ondaria matxatuz elkarrekin gogor erantzun Ejuinez gatozta ernea txuzazu oihartzun ondaria matxatuz elkarrekin gogor erantzun Ejuinez gatozta ernea txuzazu oihartzun